buruok, ok, herria gintariok, ok, jaun andreok egunon, ongietorri, welcome to the Basque Country. Ezkerrik asko, denoi nazioarteko lan topaketa honetan parte hartzea batik. Bizi dugun momentua berezia da. Etorkizunean, nik ezagun nuke egun baditugula, baina etorkizunean aldaketa esanguratsuak gertatuko dira eta horri aurre egiteko ezinbestekoa da une oro izatea aldaketara egokitzeko ahalmena. Ahalmen hori da, hain zuzen, Euskadiko lanbide ziketaren ezaugarri nagusinetako bat. Eten gabe, birraldatzeko ahalmena zari naiz. El futuro depara importantes transformaciones que nos obligan a mantener una actitud de adaptación permanente. La formación profesional demuestra, con hechos, la disposición al cambio y la mejora continua. Destaco tres características que definen a la formación profesional vasca. Formar con una visión integral, favorecer el vínculo con la empresa y la empleabilidad de las personas y la apertura al escenario global y al mercado internacional. La formación profesional vasca tiene un modelo dinámico que está sabiendo adaptarse con efectividad a la nueva realidad del tejido productivo. Los cambios van a conformar un modelo social diferente. Se están produciendo cambios de gran relevancia, reestructuración del mercado de trabajo, avance de las innovaciones tecnológicas, automatización de los procesos productivos, nuevas formas de organización y gestión. Rápida transformación de las técnicas y equipamientos. Es lógico que los sectores productivos demanden cambios en la formación profesional. Este es el reto que abordamos y el sentido que damos a este Congreso Internacional que nos permite intercambiar experiencias y seguir mejorando. Guré Heredu Social, Económico, Eta Productivo, OBCCO es investigada. garatzea, evoluzionatzea. Lanbide eziketan jarrera horren froga argiak dauzkagu. Pertsonari prestakuntza integrala ematen dio, enpresarekiko gertutasuna eta laneratzea bultzatzen ditu, eta munduari eta nazioarteko merkatuari begira dago. Euskadiko lanbide eziketak etengabeko hobekuntza eredu bati jarraitzen dio, eta ari esker asmatzen ari da gaur egungo errealitate lehiakorrera egokitzen. Europako batzordeak adierazi du 2008 garren urterako lanean hariko den biztanleria aktiboaren euneko amabost bakarrik izango ahalko dela ez kualifikatua, ez kualifikatua. Datu hori Euskadira ekartzen badugu, zera esan dezakegu. Zifra horrek ezingo duela inolaz ere gainditu euneko amarra euneko amarra Euskadin. Horrek esan nahi du, lanpostuen euneko laro eta emerezirako kualifikatutako edo oso ongi kualifikatutako pertsonak beharko ditugula. Eskuntzaren erronka lehen tasuna da Euskadiren zat, eta lanbide eta funtzeskoa da erronka horri erantzuteko. Lanbide ezik baitan, prestakuntza eredu praktiko bat garatu da, enpresari estuki lotua eta eredugarria. Lanbidezik eta duela eta duala parkatu da horren adibide. Eskarmentu eta ibilbide dual horren eredua unibertsitateko prestakuntzara igaro da orain. La formación profesional está adquiriendo una importancia estratégica para la competitividad y el avance de nuestro tejido productivo y la empleabilidad de las personas. Estas personas son las que van a abrir los nuevos caminos innovadores que necesitaremos en el futuro con conocimiento, creatividad y talento. La mejor fuente de cambio e innovación es la persona que piensa. En este sentido, en lugar de una actitud reactiva, la formación profesional mantiene una actitud de anticipación adelantándose y centrando sus esfuerzos en la necesidad de trabajar de otra manera, con otras metas y con otros objetivos. Trabajar con un tipo de organización diferente, con una visión de futuro moderna y una forma de hacer distinta. Un modelo que se apoya en un trabajo colaborativo y de cooperación entre personas y organizaciones y, sobre todo, entre los centros de formación profesional y empresas. Es imprescindible que esta colaboración aumente para ir creando sistemas dinámicos que prosperen en entornos cambiantes y nos aseguren que formación, cualificación, sectores productivos y mercado de trabajo avanzan coordinados por el camino adecuado. La formación profesional forma parte de la vanguardia en la respuesta a este reto. La semana pasada hemos anunciado los primeros 22 títulos universitarios duales. Es cierto que universidad y formación profesional tienen matices diferentes, pero no cabe duda de que la trayectoria y resultado de la formación profesional dual ha sido un referente para poder dar este nuevo paso adelante. La formación profesional ha desarrollado un modelo de formación práctica de vinculación con la empresa que ha abierto un camino ejemplar. Etorkizunari begira jarraitu behar dugu. Aurten, lanbide ziketaren bosgarren plan estrategikoa onartuko du Eusko Jaurlaizak. Plan horren helburua lanbide ziketa eraldatzea da, laugarren iraultza industrialari erantzuteko. Lanbide ziketak aurrea hartzen die premiei badaki egokitzen aldatzen, bere burua berriz asmatzen, ingurune konplexuetan diardugu, konpon bide eraginkorrak eskatzen dituzten inguruneetan, hain zuzen, eta horietan jarduteko profesionalik onenak behar ditugu. Halegin berezia egin du eta egiten du baita ere emakumea erakartzeko zailburuek esan duten bezala. Industria arloko lanbideetan batez ere. El impulso a la formación profesional es estratégico para el Gobierno vasco. Así lo demuestra el trabajo coordinado entre el Departamento de Educación y el Departamento de Desarrollo Económico e Infraestructuras, como se ha reflejado en la intervención de las dos consejeras. La formación profesional de Euskadi busca anticipar el futuro. Se adapta a la revolución digital. Se transforma trata de responder también a la incorporación creciente de la mujer, muy especialmente en el ámbito industrial. El Gobierno vasco aprobará este año el quinto Plan Vasco de Formación Profesional, un plan estratégico dirigido a transformar la formación profesional para dar respuesta a la cuarta revolución industrial, liderar la digitalización. impulsar la formación dual y avanzar en la incorporación de la mujer a la industria conforman un objetivo de país. Bide honetan, nazioarteko lan topaketa hau zinez interesgarria izatea espero dugu, eta horrezaz gain, goza ezazue naiz eta gaurko eguraldia den delarik, goza ezazue egonaldiaz Donostian eta Euskadin. Ezkerrik asko.